Bilboko Herriberako merkatuko espazio hutsentzako Bilboko udalak planteatu berri duen erabileraren aurrean kontrako jarrera adierazi du Bizkaiko Ene sindikatuak. Hauen hitzetan eskatzen diren kanon eta baldintza ekonomiko finantziario berriek ezinezko egingo dute ekimen ekonomiko txikien parte hartzea. Zergatik ez du kontuan hartu eragile edo sindikatu edo erakunde ezberdinen iritzia izan, uz libre hauei eman behar zaien erabilera erabakitzeko. 14. mendean sortu zenetik banatzaile zein dendari txikien eta baserritarren topaleku izan da Herriberako merkatua, kontsumitzaileekin erlazio zuzena mantenduz. Eta hala egiten jarraitzea proposatzen dute Enetik. Bilboko udalak erabilera hau guztiz aldatu nahi duela salatu dute era berean. Udalaren apostua oso argi izan da merkatu elitista bat bilatzeko momentuan eta lizitazio prozesuetan baldintzai erreparatzen badiegu argi ikusten dugu zein dan udalaren apostua. Supermerkatu handi bat edo distribuidore handi bat edo catering enpresa handi bat bertara sartzeko asmoa daukala. Azken boladan, deslokalizazioaren ondorioak pairatzen ari garela gehitu du Biolak. Karri aldituen, alde batetik industria gutxitzen duelako, bestalde batetik baldintzak desagerrarazten lanak, lanpostuak desagerrarazten dituelako edo pobretu egiten gaituelako azken finean. Eneren ustez, ondorio hauekin lotura zuzena du Mercadona saltoki handiak Hego Euskal Herrian dendak zabaltzeko duen asmoarekin. Euskal Nekazarien elkartearen ustez, erabaki honek kalteak ekarriko ditu gure lurraldeetako ekoizleengan batipat. Zeren kaltetan, noren kaltetan, nolako lanbaldintzetan lehen esaten genuena. Orduan, horri da benetan eutsi behar diogun mezuari. Ze pentsatzen dugu, olako kate handi bat sartzen danean, egia da lanpostua sortzen ditula, baina baita ere egia da komertzio txikien galbera edo desagerpena ekarriko duela. Nekazal erakunde ezberdinen ustez Bilboko udala aukera bat galtzen ari da Herriberako merkatuaren gainean planteatu duen espazioaren erabilera eta baldintza berriekin. Beraien hitzetan aukera ezin hobea elikaduraren sektorean gertuko merkatu bat bultzatzeko. Aipatu dutenez, gaur egun gazte asko dago Euskal Lurraldeetan instalatu nahi dena, ekoizten hasteko asmoz, baina horretarako aldaketak eman behar direla azpimarratu du sindikatuak politika administratiboaren partetik hain zuzen ere. Neurriak hartu beharko dira, adibidez, lurraren inguruan, jende instalatzeko lurra behar ditugu, baita ere transformazio guneetan bitartekoa behar ditugu, zergatik ez daukagun Bizkaien hiltegi bat, edo zergatik ez daukagun gure barazkiekin konserbak egiteko zera bat, baina ez soilik aspektu horietan, baizik eta beste esparru batzuetan ere administrazioen aldetik neurri horiek hartu behar direla.